Ez daki jakinen duzuen, baina ni bertan izan nintzen, eta erran dezaket aspaldiko garaietan gure mundua arras bertzelakoa zela. Lurrean bizi ziren izakiak erraldoiak ziren, eta zerua eren sugeena zen. Garai hartan, errezu inguruan, gentil talde bat bizi zen, eta ama lurrak emandakoa zelikatzen ziren. Eguzkiaren argitan gogotik egiten zuten lan, fruituak biltzen, arrainak arrantzatzen, sua elikatzen. Eguneko azken izpiekin berriz, Kobazulorako bidea hartzen zuten, taldean, ardiak bailiran. Baina hartalde guztietan bezala, gentilen artean ere, ardi beltzoat zegoen. Inorketzuen bere egiazko izena oroitzen, denek, motel deitzen baitzuten. I motel, ibiladi azkarrago, gentilok bezala. Motel eta mukizu, gentila beharrean, barraskilloa dirudizu. Batzuetan, moteli hitzak belarri batetik sartu eta bertzetik ateratzen zitzaizkion, baina bertze batzuetan, min ematen zioten. Hitz itsusi horiek buruan bueltaka zituen gauetan, penak kitatzeko, denak lo zeudela kobazulotik atera eta zerura begira jartzen zen. Orduan ikusten zituen izaki arraro haiek egan, suarekin jolasean, eta etzen horren arraroa sentitzen. Eguzkiaren inguruan, munduak bira, eta urteak igarotzen dira. Hala, motela hunditu egin zen, baina lagunek berdin ikusten zuten. Motel, gaur ere loretxoekin izketan ibili zara, zure lagun borroskilloarekin? Ez, gaur zuaitzen artean ibili gara, eta uste dut aurtengo negua aspaldiko hotzena izango dela. Zuaitzek belarrira xuxurlatu dizute? Ez, udazken hasiera izateko, enborrakotz sumatzen ditu barraskilloak, eta enarak dagoeneko hegoalderantz abiatu dira. Aze tontakeria! Hori da zure arazoa, motel, txori gehiegi dituzula buruan. Baina motelek ongi ezagutzen zuen basoa, eta hango txoko eta sekretuak, eta berak erran bezala, negua, inoizko hotzena izan zen. Gentilak beldurtzen hasi ziren, ubagoa iturburua, izoztua zegoen, egurra ezea, eta suak geroz eta indar gutxiago zeukan, itzali zen arte. Zer egingo dugu? Martxa honetan, hotze zilen gara. Eta zeruko lagunei laguntza eskatzen badiegu? Txoratu zara, motel, gaueko izakiak ez dira gure lagunak. Baina, zergatik? Sekula ikusi aldituzu gugandik gertu. Ez, baina sekula ez diegu hurbiltzeko eskatu. Ama lurrak zerbaitengatik bereizi gintuen. Akaso, ez gintuen inoiz bereizi, akaso, gu gara elkartu ez garenak. Buru gogorra zara gero, eskatu etortzeko, haiek ez dute sua zaintzen, haiek sua sortzen dute. Ikusiko duzu parean topatzen badituzu zer gertatuko den, tuntun alakoa. Luze aritu ziren gainontzeko jentiak solasean, eta gaueko ordu txikitan, denak lo zeudela, motel, kobazulotik atera zen. Gaueko hegalari, suaren sortzaile, lurtarrok zuen laguntza, beharrean gaude. Negua hain da hotza, zuri gabe, elkarlanean bizi gintezke hobe, hobe. Gure basoak ere zuentzako daude, gure basoak ere zuentzako daude.
parez pare ikusi zituen lehendabiziko aldiz. Herensuge bat, gero bertzea. Zure abestia entzun dugu, eta arrautz hauek gordetzeko leku seguru baten bila gatoz. Zuk ezagutzen alduzu txokoren bat. Hasieran, motelek ezin zuen sinetxi, bere begien aurrean ageri zena. Ondotik, txoko sekretu bat erakutsi zien. Hurrengo egunean, jentillak esnatzean, zur eta lur gelditu ziren. Sua, bueltatu da, ama lurrak oparitu digu! Motelek, ez zuen ezer esan, hobezen horrela. Gauetan, herensugeekin elkartzen zen, haiekin aritzen zen solasean, eta jentilen alboan, sua, etzen inoiz falta. Baina behin, jentiletako bat susmatzen hasi zen. Nola zen posible, ama lurrak, nola eta noiz ekartzen zuen sua. Arratxe hartan, esna itxarotea erabaki zuen. Jentillak, esnatu, sua ez da amalurraren oparia, motelek ekartzen du, zeruko mustroen lagun eginda. Ez dira mustroak, lagunak dira, haiei esker bizirik gaude, ez duzue ikusten? Ixo babua, tontola pikoa! Etzen erreza izan hauek konbentzitzea, baina polliki ikusi zuten motelek arrazoia zuela, eta hurrengo hilabeteetan poza eta algara bertzerik etzen sumatzen. Amalurra ere konten zegoen, eta udaberriarekin batera lorerik ederrenak ekarri zituen, baina hurrengo neguan gauzak aldatzen hasi ziren. Noiz etorriko dira herensugeak, hotzak gaude! Sua zaintzen jarraituko bagenu, ez genuke arazo hau edukiko. Baina haiek sua zaindu gabe daukate, herensuge txiki bat utziko baligute, akabo gure arazoa. Nola edukiko dugu hemen preso herensuge txiki bat, herensugeek egan egin behar dute. Guk ez dugu egan egiten, eta ederki bizi gara. Ohartzerako, jentillak zeruari garrasika hasi ziren, harriak jaurtitzen, geziak. Ez badigute herensugerik uzten, arrautzen bila joanen gara. Nik badakit non dauden. Kendu paretik motel, arraultza horiek gureak dira. Esku artean babestu zituen arraultzak motelek. Ez, hau ez da bidea. Orduan, zerua burrunbaka hasi zen, basoa sudan. Motel, kobazulora bueltatu behar dugu. Eman esku artean dituzun arraultzak. Ez, nire lagunak dira, eta libre izatea merezi dute. Irentxin azala lurrak arraultza hauek zuen eskutan bukatu aurretik. Zeruko zein lurreko, Zeruko zein lurreko, berdinak zarete. Ziklo baten partaide, munduaren parte, baina ezin baduzue, elkar maite, etor zaitezten erekin, al izan arte. Etor zaitezten erekin.
izan arte. Lurrak zabaldu ziren orduan, eta banan bana irentsi zituen amalurrak, gentil eta eren sugeak, osorik. Dena esku bat izan ezik. Ordutik, munduak bueltaka jarraitu du. Hainbat espezie berri ikusi ditut bide hauetan barrena, baina eren suge eta jentilik, ez. Hala ere, badakizu ezer, motelen eskua ongi ezagutzen dut, eta badakit, haren barrenean oraindik bizitza dagoela. Ziur nago, egun batez esku hori zabalduko dela. Zuk ere badakizu zein eskutaz ari naizen, ezta? Agian, egun hortan, nik ere egurrezko izateari utziko diot, eta zerua, eren sugez beteko da bertze behin. Akaso, hori, zuen esku dago.